Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, getxon gara, ohorezko txanda bere alaziko da, 39. ikurrina dugu hemen jokoan, Euskolabel ligari dagokion 9. jardunaldia, eta ikusi duzue, anemometroa erabiliz ateratako bataz bestekoa, ipar haizea nagusitu da lehen txandan, gizonezkoen lehian, 12 kilometro, 12,2, bere abiadura, orain ekialdeko ikutua, hori aldaketa bat, eta 11 kilometro. Ordu, diferentzia utxaren urrengoa da, baina norabidearena, hori garrantzitsu izaten da, azkeneko luzeko norabideak eta zesterakoan. Eta banderatxoak ere hemen ikusten da. Hola, lehenbizikotik laugarren gore, sartzen dena izan. Bueno, lehen kalean dugu ligako liderra Urdaibai. Bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Kaiku. Azken 3 denboralditan hemen Garaile, ama Guadalupekoa izan da, Hondarribia. Eta laugarren kalean, Kaiku oraindik prestatu gabe, bien bitartean Ibon begira, Arkaitzak, olatua. Ondoko itxasua nola aztentzen duen Arkaitza, metro ingurukoa, gutxi gora bera, baina haize olatu ez, periodo luzearekin eta horrek, esan nahi berezia izaten du. Hemen dira ba, ohorezko txandako lau traineruak epailen agindutara kokatzen. Orio eta Kaiku zuzentzen orain. Ea ba. Hor nunbait. Bueno, Hondarribia. Olatu bera, Kaiku, Orio orain olatua Hondarribiari. Olatutxoak. Olatu bera, orain Hondarribiari, orain Urdaibairi. Eta orain urrengo olatua. Beste badator baina. Bultzatu du Kaiku. Orio, olatu bera. Olatuak, kontxako badian bezala zabaldu egiten da, abaniko batean bezala. Hori da. Hau da, olatu aldia, begira. Bigarren beste bi olatu edo horrela. Olatu aldia bukatu egin behar da. Beste pare bat badatoz. Eta denbora hartu behar da, patxara pixka bat behar da. Gogoratu bien bitartean zailkapenean, 89 puntu dituela Urdaibaik, 85 Hondarribiak, 80 Orillok eta Kaikuk, 73. Hau pasatzian, nik uste dut. Hauxe izan daiteke ba momentua. Horrentxe zen. Txasoaldiak 4-5 olatu bidaltzen ditu. Normalean azkeneko luzea. Bandera txuria gora. Gorria, bai! Oso ondo. Hor goaz ba. Horezko txanda jokoa. Urdaibai, Zamuluka. Hala ere, izan dituzte, beste txandetan, irterarako baldintza kaskarragoak lehen kale horretatik Ibon, hala iruditzen zein. Etzako lehenbiziko kalea, txarra oraintxe da, lehenbiziko minutu honetan. Horre, kontra unia, kontra olatua, sortzen delako. Bueno, guazen aurkezpenekin. Hemen Urdaibai, Joseba Fernandez prestatzaile, eta arraunlari ere bai gaur, eta esan dezagun patroi lanetan, Eneko Bilbao dugula gaurkoan, eta azken orduan gainera mugimendu bat egin duela Josebak kalearen berri izan duenean, eta bar, Ibon. Hori da, estilorrean Andoni Gartzia zen, jokatzeko azken unean txila bideo sartu du, eta aldaketak gaur baborrean etorri dira, esate baterako. Eneko Banoren beke orain arte, bigarren tostan ikusi du. Gaur hirugarrengoan, Iñaki Goikoetxea orain arte, hanketik gaur espaldan, eta Mikel Azkarate, hanketik da gaur. Beñat Izagirre, komodina, mazta tostan. Aurretik Orillo, 2 segundura, Urdaibai eta Hondarribi Kaiku 3. Oazen Hondarribiarekin, albisteak izen berezi badu, Xavier Etxebeste. Albiste honak badakigu, denboraldi osoan zehar mononukleoses batek jota, ezin izan duela, ontziratu eta gaur, ligan lehenbiziko aldiz, hortxe ikusten dugu, Xavier Etxebeste, laugarren tosta baborrean, Palmares ari eta begira, azken urteotako arraunlaririk, onenetakoa, zalantzari gara. Segundo batean Orillo, Urdaibai eta Hondarribia eta Kaiku 4. Hemen Salsamendire mutileak. Aranberri patroi lanetan eta azpimarragarria albizu gaur kanpoan dela Ibon. Hori da, Martxel Aldai, gaur baborranketik, Oier Raizpurua ere kanpoan, beste mutil batzuk ere bai, erraz ezagutzeko moduko taldea eta esan gure dutxuena hori, albizu kanpoan, eta beste txandakideek ez bezala, aurreko pestainatxoarekin dola. Irtera ona gaur, Oriok.
Orio, serio, segundo batean dira irurak. Orio, Urdaibai eta Hondarribia eta Kaiku 4 segundora da. 4. kale horretatik. Korta eta Cruzes prestatzaile, Jimeno patroilanetan eta berriz ere Istriburretik hankeko lanetan Iker Pascual. Hori da, Euskadiko txapelketan ikusi genuen, mugimendu hori, Adrian Miramon 5. eta gaur ere Javi Perez zera da, lehorrean, Sergio Enrique Rodríguez mazatostan, eta Oriotarrek bezala, Kaikutarrek bestanatxoa daramate, eta harrituta Kaiku azkeneko estropada hauetan irtera oso onak egiten ari delako, eta gaur azkeneko estropadetan baina gehiago galduta. Orio, Urdaibai eta Hondarribia estropadaren buruan, eta Kaiku Ibonek azpimarratu bezala gaur moteltxeago. 3 minutuko lana egin dute, eta badoaz poliki kanpo kaldera, epailea ere hor. Epailea hor, Hondarribia eta Urdaibaien artean sartu da. Keinuren bat edo. Bai, bandera zuriren bat ikusi dut. Bueno, protagonista bat ekarriko dugu. Arraunlari bat, Bermeoko ontzian demoraldi honetan estreineko sari dena. Beñat, Eizagirre. Oso motivatuak, ez? Gure errendimenduen inguruan duda asko egon dira azkeneko aste hauetan, batez ere poparian, da, bueno, erakutsi genuen Lekeition nivel ona erakusteko gai gehala, Hondarra binez da oso ondo ibili izan poparen, guk ere aguantatu genion, da egia esan oso posi gaude irabazitako estropa horrekin, da beste 2 estropa ditxasuan, disfrutatzea eta erakustea zeatako gai egan, ez? Lehenengo postu horretan gabiltza eta aber eusten diegun. Aldaketa urte bada, jende berri asko gaude, eta lehenengo postu hortan egon da oso pozik, 2. postu asko lortu ditugu, oso erregularak izaten egea, eta alde hortatik, la jarraitzeko aukera dakagun, da lehenengo postuan jarraituta azkeneko estropa date, pozik egon gineake. Hor da ba, San Juandarrak emandako tatua eta iritzia, eta hori jo oso luze ona egiten, segundo bat Hondarribiri, Urdaibai ere, lehen kale horretatik buru belarri leian sartuta Ibon. Eta egoera oso interesgarria, Orio zergatik orain poparean etortzeko beste kale bat izango duelako. Alegia 4. kaletik duan Kaiku 7 segundu, 8 segundura da, 4. kalera joateko aukera du, korrontea aprobetxatu eta azken unean norabide aldatzeko ere bai. Pare-parean hasiko dira, maniobra egiten, Orio eta Hondarribia. Urdaibai joan eginda, begira. Zertxo bait joan eginda Urdaibai. 4:43, epaileek Orio eta Hondarribirentzat. Eta Urdaibairi segundu bat gehiago, 4:44, Kaikuri 4:51. Kaiku bera, 4. San Juanek markatutakoa baino segundutxo bat hobeto. Ea orain, Orio, Hondarribi, Orio, Urdaibai 3 segundora, 2. luzearen hasieran. Urdaibaik ziagoa zabaletik hartu du, eta hori segundutan ordaindu du Joseba Fernandezen taldeak. Eta Hondarribia atzerago ibili da, Hondarribia atzerago ibili denez. Bueno, Kaikuk atzean geratu da, baina orain ea nola erantzuten duen, gogoratu, orain arte estropada amaitutako guztien artean, tiran izan dela azkarrena, eta tiran baino 2 segundu bizkorrago dator Kaiku, naiz eta txanda honetan ikusten duzuenez, beste guztien txopa ikusten ari diren. Zesta bat. Ea orain, olatu festa honetan zer gertatzen den. Horezko txandako aurreneko protagonista, Pedro Maria Bando, Kaiku, Arratsaldeon. Bai, Arzion, bai. Bueno, idazu estropadaren honen irakurketa. Egida, segundu asko galdu ditugu, ezta? Ematen du korrente 4. baleti batez ere arantza da zena, galtzen da beneko zaila ikusten da bela. Oain ikusiko du errekuperatzen dugun onantza, edo bestela guekin dugun luze txarra. Edo bestela, 2. txandako tiranek markatutako denborari ere begiratu behar zaigu aurrez. Bai, kontuetan haki berda, hortxe gabi segundo gutxitan, pare bat olen euren aurretik, baina, hemen erabai garra izango da, oin luzea, batez ere erditik aurrerantza, ateaten izo horre olatuak, ia bat-batek atrapatzen dugu. Pedro Mari, iaz Kaiku 3. izan zen, aurten 4. eta denboraldi erdian gaudela balantzea egiteko tartetxoare badugu, toki horri eustea da helburua, ez da? Ia balantzean guk hasik eran zaten baduzkoe zein txanda aurreko lehenengo lauren arten sartu eskero posiko gonzinek, nik usteo baietz. Problemak asko izan genituen udaberrian,
eta, bueno, hortik atara gero, bueno, ia blokeik gehiago egin dugu, eta estropada, bueno, zainte egin dugu erlojoaren kontra, eta hor mantetzea nik uste dute geratzen bagara lehenago lauren artean, ba, posik errateko ginagez. Baia ba, horrela den, sorterik honen, askarrik asko. Vale, zuen. Bueno, ligako lehen indartsuenak, 3 indartsuenak 3 segundotan dira, orain Hondarribiak lehenengo aldiz branka sartu du Orioren aurretik, olatu bat aprobetxatuta. Ibon? Bai, olatuan Hondarribia orain, une txarra Urdaibairentzat, eta ikusi duguna da, 3 traineruek, 4 kale bat ez urrera jo dutela. Argi, Urdaibairentzat argi gorria une honetan. Une honetan Kaikurentzat ere bai, izan ere Tiran eta San Juan, aurrez bigarren txandan aritutakoak, Kaiku baino bizkorrago estropada puntu honetan. Segundu pare bat askarrago. Eta Urdaibirentzat gaur, nik uste dut hau Joseba Fernandezek askar ikusi duela, kale zozketaren berri izan duenean eta izan du arazoak, goazen eguna salbatzera. Eguna salbatzera. Izan ere, gertatu da aurreko asteburuan, larumatean eta igandean, bietan bigarren, banderarik ez baina bietan bigarren. Gaur ere seguru asko, askar asko firmatuko luke Joseba Fernandezek bigarren postu. Nabarmen kalea ez du honena, eta behar bada hortik. Hondarribia ubera pasaz, 34-35 palan ubera pasaz. Orain hori aurretik. Ederra hori jo eta Hondarribiren arte. Segi arraunen dio Joseba. Ara, 20 eta hor da baliza. Hau ez da, Euskadiko txapelketako olatu azkar hori, bizi-bizi hori, bestera bateko olatua, exigenteago behar bada, 20-25 pala jotzeko, segita, ustu, olatuan ustutzeko modukoa. Asko sufritzen Bermeotarrak orain. Oazen hori jotarrekin. Luze, Arnasa! Luze, Orifol! Luze! Saca Lizarra, Neaman! Segundo berean datoz, 3 minutua. Ikaragarrizko luzea egiten ari dira bia. Ea maniobra. Hortxe dira. Olatu aurrena hori sartuko zaio eta gero Hondarribiari. Olatu bera, Eta bi Gipuzkoarrak aurretik estropada apurtuta. Bermeo 9 segundura. Kaiku oso urruti. Orain Oriok olatua. Ea ba. Orain Oriok olatu hori utzi. Orain Hondarribiari olatua. Hortxe dira bia. Tiranek 9 eta 55. Sartzen batean eta ateratzen. Irtetzen ere bai. 9 eta 53 bientzat. Hondarribi, Orio Hondarribi. Urdaibirentzat 9 eta 52. Gero Tiranek 9 eta 55. Eta San Juanen denboratan Kaiku 9 eta 58. Lan erditan beraz, burruka ikaragarria. Hondarribi eta Orioren artean, gogoratu Hondarribiak azkenengo 3 banderak eraman dituela hemendik Getxotik. Urdaibai 3 traineruko atzerapenarekin. Barrankaz aurten ondo, Urdaibai indartsu, 3. luzeak ondo aprobetxatu ditu. Ba, hor dago datua, 9 segunduko atzerapenarekin ekin dio. Ea nola iristen garen azken Ziabo gara Ibon. Ziabo ganantxe zen, segundu baterako atzerapenarekin ateratakoan 3 eta gaur ere poparean, beste 2 aerioek tartea jan diote, ea orain brankaz, Olako estropadetan beste gauza garrantzitsu bat, noiz jo, noiz esprina jo, noiz sustu erabakitzea. Une batean estropada puskatzen bada, hori irakurtzen jakin behar da, noiz den unea puskatzeko. Eta Kaikurentzat, nahiko arriskutsua jarri da estropada. Esan du lehen Pedro Maria Bandok. Ea, 4. postu hori babestu. Hor lanak, segundua galdu dituzte asko. Goazen protagonistekin. Orio Hondarribia Orio, ze burruka ederra. Bitreneroak ubera pasaz. 35 palan, Hondarribia 26 Orio. Atzean gelditu da Urdaibai eta hemen pantaiari begira, Antxon, Uriarte, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dakit, zen norako irakurketa ite oso. Gaur egintzu kalinik ere egintzu asko, da toka asko, bera bat toka asko, ba hori, ondin jozan da ba hiltzeko alakue. Bueno, bai, errekonozin bide. Eure komentatu ez, du hirugarren pitzatzen gula gaur, ez du galduko ez da, hori zo ez da ordun aurretik. Bai, bueno,
gaur egun txartxu baku behia, pizar baku, betxu hau. Nabarmen desberdina alda, lehendabiziko kale hori. Ez da ipa, hauek kalie, hemen erremotan dizedako, da, ez da ipa, lantzin baten da, baie, ez da beten horremestean ipe, ez da beten horan pintak antizako nagoen kaliek. Zozo kingo da, bai ez horremesteko esateko moduen. Antxon, gaur ere hirugarren eginda konforme ongo zinateke, jakinda erregulartasunak ere balio duela eta hor lehendabiziko tokian segituko zenutela. Bai, no pentsu ate, hirugarren txemadu, posarren euteko estropai dela. Egun txartxu baku da, hirugarren gatzen bagit zen, estropada puritxe da, ez dako beste galekorek. Ezka izingo, Dator modu hartu bidu guzti. Euskadiko txapelketako ospakizunek luze jo zuten. Ospakizunek Euskadiko txapelketa irabazteagatik luze jo zuten. Ez dune egin zebe. Mutilatu zinantzaten legitxon, ozen ukatu zilaten dago etxautorri segindu ez du guztoko, ez du olangurik izabez. Sorterik onena gaurko, Antxon, eskerrik asko. Zeugeri, Euskadiko txapelketa egun berezia Joseba Fernandez entzat. Horixe falta zuen bere palmarez haundi horretan, urrezko ibilbide horretan. Bai Euskal Herriko bandera danak irabaziak horrekin, hori falta zuen. Eta berme horrekin lortu du. Bateletan da trainiletan da traineruan. Baita ere txapelketak irabazita denak Galizian eta baita Kantabrian ere. Han Galizian 2 urte egin zitu Mekosen eta Kantabrian Pedreñan eta Castro. Ibilbide ikaragarria eta konfirmatzeko moduan gaude. Arraunlari bezala, asteburu ero estropada bat egiten ari da, pentsatua, hauxe du Joseba Fernandezek. Denboraldi honetan, arraunlari bezala eginiko lana, ustea eta hemendik aurrera prestatzaile bezala jarraitzea. Arraunlari handia eta olimpiarreran ere, Espainiko txapelketa irabaztea zer den, badakia. Handienetakoa Joseba Fernandez, tiralari, arraunlari moduan. Azkeneko urteetan, iaz, aurten ere izan dezan ari da. Asko kostatzen zaiola, bi ardura horiek uztartzea eta batez ere errekuperatzea eta... Izugarrizko luzea berriro eta Orio eta Hondarribiaren artean segundutxo bat Urdaibai ere 9 izan da orain 8, baina Urdaibai beste batzutan metroak aurrera doazen neurrian zerbait errekuperatu eta gaur 3. luze horretan ez. Begira, orain Hondarribiaren joaldia estropada asko ziabogatik atera eta aurrengo minutu terdian erabakitzen dira. Eta oso azkarra baita, esango nuke ia seguru trebeena, ia beti Hondarribia maniobra garaia. Sartzen aurrena. Segundu pare bateko errentarekin aurretik, ea nolakoa den maniobra. Pasatxo bezala Hondarribiak, Itxixiagoa hori jotarrena. Hala ere aurretik irten da. Hala ere aurretik. Bai, pare bat osta aurretik izango. Ama Guadalupekoa, ea GPS-ak markatzen digun datua. Orain galdera da, hori zer egin behar du. Kaleari eutxi eta Hondarribiari joan ez. 2 segundu markatzen ditu Hondarribiaren alde. Argi hurrengo minutua, maniobra ostea. Argi hurrengo minutua. 14:46 Hondarribik. Hori jok 14:47, Urdaibaik 14:55, Kaiku laugarren berriz 15:06. 2 segunduko errenta hori babesten ari da Hondarribia Orioren aurretik. Urdaibai orain 10. Ea ba orain. Azken luzean Jaun Andreok. Getxoko 29. ikurrina jokoan. Orio lehian, burrukan. Bai. Orain biei, eskatzen di estriborrera joatea. Ea zer erabakitzen duten patroia. Horre Oriok 3. kalea du, eta nola baita Aranberrik markatuko du, ez? Onaino bai, onaino ez. Hori da, 31 askutik askotan erabiltzen dugun, esan moldea, alegia berak erabakiko du, noiz arte, markatu nola baita eremua Hondarribiari eta nahi duenean laugarren kalera joan. Barruraino dio. Horri da. Amunarrizek. Ez dela olatu bizia dio. Hori jokartu du, segundutxo bat orain. Begira, bitrenerua luze oraindik ere, Biek dute oraindik igotzeko gaitasun. Erritmoan da. Une hautatu behar dute. Begira. Gurutzatu dute, biek estriborrera jo dute. Segundutxo bat, utxaren urrengoa, baina dagoen hori berdeen alde. Azken 3 urteetan hemen garaile Hondarribia. Zailkapenean ere, Orioren aurretik da, 85 puntu ditu Hondarribiak, Oriok 80. Banderetan ordea ligan, Oriok 3 ditu. Urdaibaik 2, Hondarribik 2, Zierbenak 1. Oazen Oriotarrekin. Luze gainen, eman! No rebotes, Alape!
Atzera! Olatu honekin esan du, Olatu honekin esan du Gorkak. Begira, parean dira. Olatu honekin esan du, eta oraindik luze Hartu dute. eskatu zari da. Atzera, Jogi, eman! Ze burruka ederra. Bai, besteak Hondarribia, ere. Orio Hondarribia. Bai, besteak ere, Bai, noski. Luze! Mutilak, olatuak emango ez bandera. Olatuak! Olatua. zer den, Berriz parean. Izugarria jaun Andreo. Eta olatu aurrena hori sartzen zaio, eta hori ikusten duen olatu hori zabaldu egiten da, Hondarribiari etortzen zaio. Hortxe da Hondarribia. Orain hori begira, orain hori, orain GPS-ak begira, Urbildu, eta parekatu, eta orain eta olatu, orain Hondarribiaren momentua. matematika dirudi honek, Eta horrela izango da. olatu bera da, olatu bera, begira, olatu bera, eta olatu horri, palada bat, bi pala, hiru pala gehiago, jo eskero, horre markatzen du. Eta gero, noiz egokitzen den olatu hori, Hori da. zen momentutan etortzen da. Berriro ere orain hori olatua. Segundutxo bat, 2 segundo. Hor dago, Urdaibai ere berea egiten ari da. Amarrera, Orain Hondarribia, Hondarribiaren une ona hau, treneru bateko aldea du eta, ama Guadalupekoa. Urdaibairentzat sailkapenari begira, egokiagoa litzateke Oriok bandera eramatea. Baina Hondarribia hor da, ontzi bateko errentarekin. Nola nahi ere, Urdaibaik eguna salbatua du, Bueno, hirugarren. Hirugarren. Eta Kaikuk ere, badirudi laugarren postu hori salbatuko duela. Tiran baino 6 segundu bizkorrago doa sextaoko kuadrilla. Argi Hondarribia, Lau 5 segundo. Bai, argi Tartea Hondarribia. gora. Hondarribiak ligako hirugarren bandera eraman nahi du etxera. Ze demoraldi ederra ari garen ikusten. Eta ze estropada interesgarriak itxasoan ibon. Orain Hondarribia olatu gainean, Laste biak olatu bailaran, orain hori begira, orain hori etorri zaio. Baina lehen Pati markatzen zuen GPS-ak, orain Orain 3-4. Orain, begira, hori horbilduko da. Baina jetxi da tartea, hori da. eta orain Hondarribiak hartu. Orio bailaran, Hondarribiak hartu. Honekin ez da iritsiko Hondarribia, urren olatua beharko du. 100 metro falta ditu Hondarribia. Guzti zarkatu du, Joseba Munarrizek. Orain hori olatua. 4 segundo. Argi Orio. olatua. Claro, aruntza azkarrago hartzeko olatua. Argi. 2 segundura Argi, jetxi du Oriok. Oriok. Hau, Orio, Hondarribia hartu du. Hondarribia eta Orio. Oso inteligentea iruditu zait. Hondarribiarrek azken momentuan egin duten maniobratxo hori. Izan ere, olatu azkarxiago hartzeko. estriborrerago. Hori da. Orain, Urdaibai. 3. 13 segundura Bermeotarrak. 19, 56, 29. Hondarribiak 19, 56, 32, 300. 300. Une matean iruditu zait hori aurretik ere jarri dela. Bueno, neuk ez dakit, betaurreko eta guztiz, edo betaurrekoei esker, eta irakurtzeko dira, ez urrutira ikusteko, baina iruditu zait, aurretik sartu dela Hondarribia zalantza gehiagirik gabe, baina 300 izan baldin badira, hor dago. Paliak zer dioten? Ea ba. Garba. Eta Kaiku laugarren, eta Kaiku 34. Beraz, epaimaian hor da, aztertzen ari dira helmugako hori, eta hutsaren urrengoagatik. Efektua ere bai beharra da, Miguel. Hondarribia azkarrago zetorrelako eta bestiak olatua gutxita. Badirudi horrela segeratuko dela. Hondarribirentzat, 19, 56, 29, Oriok 19, 56, 32. Bandera beraz, Hondarribiarrentzat, hor da, epaimaiak emandako datua, segurua hortxe da. Hondarribirentzat garaipena, bandera Hondarribiarrentzat da, 3. bandera eta Getxon hemen lorturiko 4. jarraian. Zen nolako estropada ederra ikusi dugun, zen nolako bukaera, zen nolako maila eta burruka ikusgarria. Hondarribiak eta Oriok hemen da sailkapena. 19, 56, 29, Oriok 19, 56, 32, 3. Urdaibai 13 segundura
Kaiku 28, gero Tiran 5. Jarraian San Juan, San Pedro, Zierbena, Ondarroa, Cabo Ares eta Astillero. Francis González Etxabarri oraindik ere epaien esanetara, baina, bueno, ematen duenaren arabera, 300-nek zeuen alde erabaki dute gaurko estropada zen bukaera ikusi dugun. Bai, hala da, estropada guztia, nik uste du, lau luzeetan lehia gogorra izan dugula, horiokin, segundu gutxin aldea, azkeneko luzean atera dugu, abantaila desente, baina azkeneko latu hartu du horiok eta pare-parean iritsi gira. Zuk esan duzu, estrapada osoan zehar ikusi dugu, pare-parean, Hondarribia eta Orio, eta hori zer den, olatu bat ondo hartzea, ia esusteko bat ematen gaur Oriotarrek. Bai, badaki dugu, zer den itsasoa, zer ematen zaitun eta zer kentzen dizun, aurreko astean olatu batengatik galdu genuen eta bueno, ikusi behar dugu, hain badirudi irabaztea lortu dugula eta bueno, ikusi behar dugu. 3. bandera, sailkapen nagusian 2. eta estropada eremu honi dagokionez elkarren segidako 4. bandera. Hala da, badirudi estropada eremu honetan ondo moldatzen garela, 4. bandera jarraian, gainera orokorrean Urdaibairi beste 2 puntu kendu dizkiogu, beraz 2 puntotara hurbildu gara, nik uste du jardunaldi borobila guretzat. Itsasoko estropadak aipatu dituzu, nik uste eta aurtengo itsaso estropadek sekulako ikuskizuna eskaintzen ari dira. Bueno, beti da nik, itsasoko estropadak askoz ikusgarriagoak dira ibaietan egiten direna baino, eta bueno, hori du itsasoak, aldea ez direla erabakigarriak bukaera arte. Eta lehen 3 sailkatuen artean ere borroka latza ikusten ari gara urten. Bai, hala da, berdintasun handia da, bai 3 lehenengoen artean eta baita ere aurreko txandetako trenerak ere badaude aukera dituztena banderak irabazten. Eta nik uste dut orain Joseba Munerrizek jaso duela albiste ona, ezta? Oihuka entzun dugu. Bai, hala da, badirudi ofizialki garaila garela eta bueno, ospatu beharko dugu. 300, hala da? Bai, hala da. Zoriona? Bai, eskerrik asko. Zer den, kirolariaren keska beti, epaimaiak azken hitza eta sailkapena plazaratu arte, hor kontua da batzutan, oso argi dagoela eta teknologia ere dana alde izaten dela, beste batzutan, zalantza puntu bat ere izaten da epaimaian, da gaur uste dut, irudiek gehiago erabaki dutela zenbakiek baino, eta horretarako jartzen da, bideo finiša eta horretarako dago epaimaia, eta hortan behintzat ikaragarrizko aurrera pauso eman du liga honek. Lehen, orain dela 10 urte, ez gara joango atzerago, bueno, denetari. Gerra bizian ginen dagoen. Baina bai ez eta, orain guztiek ontzat ematen dute, dagoen teknologiarekin, epaileek hartutako erabaki hori, eta hori izugarrizko aurrera pausua da, eta hortan, Eskola Beligal eta TK Ligak izugarrizko sinesgarritasuna lortu du. Eta epaileen lanak ere bai, Ibon. Bai, argi eta garbi, eta guztiek onartzen dute, eta, hortik, 300-eko zer den, 20 minutuan jardun, arraunean, eta 300-eko besterik ez. Iñaki Arostegi, Orio dugu txanponaren bestaldean gaur, ez? Bai, azkenen 3 zentesimagatik erabakia, estropa guztia ikusten eginan azkeneko olatun erabakiko zala gaurre, eta hala izan da, ez? Uste da, guk azken momentun lantzada hartu deu, ez teki, biztan jutuz eta aurriare hartu deula, baina gero azkeneko padaetan jor zulotxon gehatzen junganen Hondarribia guzti eta aurri hartu gula, eta bueno, zorionak eman Hondarribiai, gaur horrela erabaki da, baina bueno, oso arro, ez? Mutilak egin duten estropakin, bikaina izan da. Arro egoteko moduko estropada izan da edonolare, luze guztietan, 20 minutuz, pare-parean egontzaleterako Hondarribia eta hori. Bai, nik uste dut estropa bikaina ikusi deula, nik uste dut demoraldi guztia horrela dihua, ez? Batzutan gu tartean, beste batzutan bestea, baina estropa guztiak erabakitzen nahi dira segundu gutxitan, uste dut alde horrela demoraldia bikaina izaten nahi dela, eta, guri gaur pena hori gatuko zaigu, bandera ez deula eraman etxea, baina, Lehengon Santanderren alderantzi izan zen Urdaibairekin burrukan azkeneko olatun irabazi genuen,
Eta, bueno, esate izutena, demoraldia bikaina izaten nahi da, eta, bueno, biharre berri zirbena jungo gea gerra emateko prest. Laugarren bandera kaso eskuratzera, gerra emateko prest, eta lehenago gauza bat esan didazu nesken elkarrizketa egiterakoan, zuk esan duzula badirudi hirugarren postu hori nahiko lotuta zenutela nesketan, gizonezkoetan ere horrela da? Ba, nik uste mutilezkoetan nik uste dela garbi Berme, Hondarribi eta gu hori, ez dakit, ez? Normalean ez, igandetan batzutan, haizean igoerarekin eta altan zelkapenak ematen duelako bueltan bat, baina normalean usten pixka bat hiru besten goiti gabiltzala edo dirudi. Eta, bueno, alde hortatik, bukaziratik esate genuen, horrezkotan dan egon genula, gaurko bezalako estropadak egin alizateko eta burrukan lehian ibiltzeko, eta hor gaude ez. Beraz, orain arte egindako lanarekin gustura altzaudete, alegia, Teka Ligako Ekuadorrean gaude, eta pozik egoteko motibak badituzu, Ba, noski bai, pozik egoteko arrazoia ditugu, baina ez dugu lo hartu berrez. Oraindik abuztu zoragarri bagatzaigu aurretik eta iraila ere bai, eta orain arte egindakoarekin gustua, baina gehiago egiteko gogoarekin. Gozatu, zorionak. Venga, eskerrik asko. Bueno, Arostegik hor, lege honez onartu eta gainera irakurri eta aztertu egin du gaur hemen gertatutakoa. Nola ez dira pozik izango hori jotarrak? Demoraldi hasierako hitzaldian mutilei esan 23 segundora gaude edo ginen joan zen demoraldian eta begira non dagoen orain hori jo lehian sartuta, ez da? Eta 3 garaipen ditu eta zelkapenean orain iztutu egin da Urdaibai eta Hondarribiren artekoa, 2 puntu. Bermeotarren alde, 89 eta 97, Orio 91, eta gero koska handia eta 4. Kaiku 72rekin. Baina banderak oso segundu gutxitan erabakitzen ari dira eta inoiz baino gehiago bideofinisa erabiltzen epaileak zalantzak argitzeko. Eta emakumezkoetan ez bezala, 3 dabiltza, lehenbiziko postuetan postuak trukatuz eta beraz, gaur bezala gertaliteke, alegia lidera 3. sartzea, 2. txandatik aize aldatzen bada edo, 4., 5. postura etortzea. Bueno, era bat zabalik, aurtengo Eskola Beliga dudarik gabe, bihar Petronor bandera izango du jokoan, 2 puntuko errenta Bermeotarrek, 89, Hondarribiak 97, bandera bat gehiago irabazi du Hondarribiak, baita hori jok ere, 3 eta 91 puntu. Gero Kaiku, guazen pixka bat berago, Zierbena 5, beraz bihar etxean, hortxe arituko da 2. txandan, 58, San Juan 6, Tiran eta Ondarroa. Ondarroak gaurko lehiari 6. postuan ekin dio, eta orain zailkapenean 8. tokian dira, eta azken 4 tokitan San Pedro, Cabo, Ares eta Astillero. Eta behekaldetik gauzak argiago. Astillerok lehenengo langa, Ares 10 puntura du, playofferako txartela hor da, momentuz matematikoki jetxiko litzateke Astillero Kantabriako ontzia. Eta 10. Cabo da, eta playoffa saiesteko 43 puntu behar dira, eta hori urruti, 23 puntura dauka Astillerok, eta Aresek 13 puntura. Joska badago, bekalde hori argitzen ari da jaunan. Aurrera zara, ea zer dion Uriarte jauna? Hementxe egondan eraldamenean, luze Urdaibaik egindako lana ikusten, ze ondorio atera daiteke? Bueno, guretzako ez ezago zan hori txuki jazti, ze holan punta bat errababizu, bai, irudetzi maitzik ibazitzo Hondarribizek, ez izke, zorizonak Hondarribizek. Baina konforme 3. toki horreke? Ikusitzen zantzu gaizen, 3. toki zantzu balen be, guk konformiko 3. alekuaz, zehaz, gizauz izan du galdu, zez hor gabitzez gu. 3, 2 bat, da hor gabitzez, tempa guztira gabitzez, 3 pagar gabitzez hor. Hori estropadetan, baina zailkapen nagusian oraindik ere eta 2 puntuko errentarekin hor lehen tokian. De momento, punto bida aurretik gauz. Bizare beste alako bat da, beste estropada bat da. Nik hemen tardi usti, zilo bai. Bueno, neuke hemen sekuriztotek estropa honik, sekuriztaz kuadra hemen kanpo nitzi estropa hon bat. Gero, kalitokata bat ondino bat gitzi hau. Ja, duzino ketitxe dozku, begalango kaletizun da. Bueno, Antxon, edo nola ere, ikusle bazina, besterik gabe, gaurko estropada bukaera zoragarria iruditu jatzu, ez da? Bai, jentintzako, horizontarrantzako eta androidantzako bezango zan bauri. Akau komentu hartien hon zinen, fotopidize, itxaute, bizek, larriongo zin, bizek, inok ezaiak inok ez hauen. Hori bentakik ez da, horre zentesimak ez da, bentakie.
ez da pasan atrapa bine, 3 zentesima ze atrapalik alako. Total da difizia atrapati hori. Bueno, edo nola ere, bihar beste estropada bat, Deka Ligak aurrera segitzen du eta ez dago lo hartzeko aukerarik, Bueno, guge tranquil gauz. Aurretik ez, 10 estropa pasadi, 8 falta asko, ia pila ze pasatzen dan. Bueno, 9 estropada, biek ez da 10 garnata. Ze pasatzen dan, da ia ze dinon, entrenador izan zango dau, ze gabe, barranka zezuzko atera, segundo apaino. Bai, popa eta zuzameiru segundu, gamapi segundu gata eusko popa dan. Hori ba, ikusin biko da, ja, zer fallo den. Bueno, bihar ikusiko dugu, eskerrik asko Antxon, gozatu. Bueno, ba, honben gauz, goz tranquil gauz, hori txikin jo izan pasen zebe. Eskerrik gauz zeu iri. Eskerrik asko. Venga. Uriarte jauna esperientzia handiko gizona eta estropada asko jarraitutakoa, oraindik asko falta dela dio, eta egia dio. Hor da, Joseba Munarriz. Bandera astintzen, garaipen ederra berarentzat eta zer esango du etxe bestek? Begira Orkari Urangari, zarka daluzu bat eman dio, eta txapela berarentzat, etxe besterentzat txapela. Gaitzarekin burrukan ibilitako gizona berriro sartu eta garaipena eta... Kirolari batentzat egoerarik txarrena, lesioak eta gaitzak eta psikologikoki ondatu egiten du, kirolari horrek. Bueno, ba hor da Hondarribiaren garaipena, 300 jaun Andreok, Hondarribia Orioren aurretik, Urdaibai 3. patroien sailkapenean, Amunarrizek 3 puntu bildu ditu gaur, Daniel Garziaki Aranberrik bat, eta errenta, bueno, ez du gogoan horrelako errenta hondia sailkapenean, Amunarrizek 15, Jimenok 7 eta Oskar Ermo 3. tokian da 6 punturekin.